Euskal Herria irratian kultur arloa. Kultur arloa eusko ikaskuntzarekin batera egiten dugun saioa da, astean behin, kulturaren arloan, sormen lanak, divulgazioak, kulturaren hildoan antolaturikoak. Eusko ikaskuntza bera kulturaren eragile eta hain zuzen erakunde honen informazioak dira gaurko ale honetan jaso eta edatu zabaldu nahi ditugunak. Zehatzago esan da gazteekin eta gazteentzat eginiko proposamenak eta ekimenak dira honako hauek. Eusko ikaskuntzaren gazteriaren saila EI Gazte, Eusko Ikaskuntza Gazte. Horre 300 bat bazkide ari dira elkarturik eta oain asmo zehatz batzuk badituzte eskutartean hoietxek ezagutuko ditugu. Amaia Nausia izanen dugu geure solaskide hain zuzen gazteriaren saileko arduraduna. Alde batetik gazte foroa izenekoa, bestaldetik EI Gazte saria bere bigarren deialdian. Esanen duguna bi ekimen hauek zerikusteko zuzena dutela datorren azaroan Eusko Ikaskuntzak egin behar duen kongresuarekin, kongresu nagusia. Gizarte aurrerapen iraunkorrerako berrikuntzak halaxe du izena kongresu horrek eta gaia horixe, gizartea aurrerapena, aurrerapen iraunkorra eta horretarako berrikuntzak. Eta kongresu horretan gazteen parte hartzea eragiteko, sustatzeko asmotan datoz planteamendu hauek. Beaz zentra gaitezen bi ekimen dira, bere xita doazenak, baina lotura kongresu horri begira egotea. Amaia Nausia. Azaroaren 18-tik 20 Gasteizen ospatuko da Eusko Ikaskuntzako 17. kongresua. Eta, gizarte aurrerapen iraunkorrerako berrikuntza izenburupean ospatuko dugu. Ordan, bertan landuko dira 9 ardatz, besteak beste, berrikuntza, gizarte tentsioa, gizarte memoria, genero sistemak ere landuko dira, justizia, badaude hori 9 ardatz eta guztiek badaukate zerikusirik gaur egungo gizartearen egoerarekin. Egungo gizartearen aurrerapena zer ez den eta hori guztia. Kongresutan gertatzen dena, jaun andere, ikasiak, zentzuzkoak, eta adinduak, edadetuak, edo entzat helduak, ez da gauten direla gehien bat. Eta hemen alegin batean ari zarete, gazteria sailetik ia zer, jende gaztea animatzeko, implikatzeko. Alegin zaila, noski. Bai, hori da, gazteria zaila sortu zen orain dela 2 urte, 2007ko urriaren inguruan gutxi gora bera, eta sortu zenean, hori da, hori izan zen gure helburua, ez? Gazteak erakartzea Eusko Ikaskuntzara. Orduan, egin zena izan zen, lehenengo pausoa izan zen, lurraldeka bazkide gazteekin bilera bat egitea, ikusteko zein zen haien gura eta ze espero zuten Eusko Ikaskuntzatik. Orduan, ikusi genuen, hainbat nahi zituztela eta horietatik sortu ziren hainbat proiektu gaur egun ere lantzen ari garenak. Euskararen egoera Euskal Herrian, ondarearen azterketa eta horrelakoa. Eta egin genuena ere izan zen, sari bat sortu, gazteen ekimen zientifikoa eta kulturala bultzatzeko. Eta urtean behin egiten denez, sari deialdi hau eta 2008 lehenengo izan zenez, urten kongresuaren kontestuan saria sartu dugu. Horain txitzen dugu, hori, izan ere kongresuan parte hartzeko bat saria, ari zarete proposatzen, baina bestetik kongresu okeren ditu ezbaldin modu paralelo edo gixako zerbait izan ditekena gaztea bilduz. Hori baino lehenago galetoren izan, gaztea esaten dugu, baina igual bada zaztu beharko genuke, edo berez dator zaztu xamara, zen ikasketetan ari den gazte jendea edo zer bere kasa pentsatzea gustoko duena
edo bintzat interes edo kezka intelektualen bat duena, edo ez zeaten nor nahi edo zingazteren gana jotzen ari. Hori da, bueno, gaztak izan behar dira 18-30 urte bitartean, orduan adin horretan pentsatzen da asko oraindik ikasten daudela. Eta beste batzuk agian unibertsitateko irakasle dira da, edo haien doktoretza prestatzen ari dira. Edo soilik hori da, gaur egungo gizartearen egoeran interesa dutela eta hausnarketa egin behar dutela gai bati buruz. Orduan horrekin aski dugu ere. Ja. Bueno, beraz, unibertsitateko edo giro horretan mugitzen dena, ez nahi eta ez, baina gehien bat pentsatzen dut horra zoaztela. Hori da, ez da derrigorrezkoa unibertsitateko munduan lan egitea, baina, bueno, hor baldin badaude murgildutak normalean horrelako interesak badituzte. Ja, bueno, orduan berexi dezagun, alde batetik saria, nola ari zareten planteatzen EI gazte, Eusko Ikaskuntza gazte. Zer saritu eta zer da hor mugitu nahi duzuena? Bueno, 3 kategoria daude eta, bueno, izan behar dute dokumental eta fikziolanen aurkezpena, posterren aurkezpena eta komunikazioak. Orduan, 3 kategorietara aurkezten baldin badira, gaiek zerikusia izan behar dute kongresuaren tematikarekin, 9 ardatz horiekin. Orduan, gaztei dagoenez zuzenduta, hori 18-30 urte bitartean izan behar dute, eta saria, bueno, kategoria bakoitza saritzen dugu 1.000 eurorekin. Osea, ez da sari... Baina berexi dezagun, esaten zu, dokumental eta fikzio lanak. Hau zer ari zarete, idatzi, ikusentzuteko, zertaz ari zarete? Ez, ikusentzuneko lanak dira, orduan, izan daitezke bai dokumentalak edo fikzio lanak. Osea, adibidez gazte batek aurkeztu dezake dokumental bat, non aztertzen den gizarte solidarioa, ez? Bueno, ez dakit. Horrelako zehozera aztertzen baldin badu, eta horren inguruan egiten du dokumental bat, aurkeztu dezake, sarira. Eta, bueno, egun dauden zer teknologiak, pentsatzen dut, ze gailutan edo ze soporto, ze eustarritan? Bueno, dokumental eta fikziolanak izan behar dira audiovisualak, orduan bideo bat, DVD bat aurkeztu behar dute. Eta posterren aurkezpena, bueno, gaur egun oso modan, mundu akademikoan badago oso modan, poster bat aurkeztea, hau da diagrama antzeko bat, eta hor azaltzea gai bat. Eta komunikazioak da, normalean kongresuetan azaltzen diren, osea, normalean jende aurkezten denean komunikazioak aurkezten ditu. Beraz, gizarte aurrerapena izanik, gizarte aurrerapen iraunkorra, hori izanik tematika. Eta hau hortaz txertatu duzu, gazteen partizipazio muitzeko betire eta kongresu ofizialean. Hori da, programan sartu duzu. Hori da, kongresu ofizialean sartzen da, badaukate 2009ko urriaren 19 baino lehen aurkeztu behar dituzte lanak, eta, bueno, bidali behar dute gure helbidera dela Eusko Ikaskuntza, Gazteria Saila, Miramar Jauregia, Mirakontxa 48, 20.007 Donostia. Eta hori da, badago kongresu ofizialaren barruan, amaiera saioan esango ditugu zeintzuk diren sarituak, eta eginen dugu hor, sarituen entrega ofiziala, eta kongresuan egonen dira ikusgai bai audiovisualak, bai posterrak eta bai komunikazioak, orduan. Edukiko dute haientzako lekua. Kongresua zari gara eta gazte ez, eta kongresu ofiziala baldin bada, gizarte aurrerapen iraunkorreko berrikuntzak, eta hor mundu osoko adituak eta halakoak elkartu eta bilduko dira. Baina horrekin batera, edo horren ondoan, edo horren eranskin moduan, nola esan behar dugu, Amaia, gazte foroa nola prestatzen ari zarete? Bueno, erazkin baino gehiago paraleloa da. Da, kongresu paralelo bat gazteentzat. Haiek dira protagonistak eta haiei zuzenduta dago. Orduan, ospatuko dugu egun berdinetan, kongresuaren egun berdinetan, leku berdinean, hau da Gasteizen, eta ardatz berdinak landuko dira. Baina ez berdintasuna izanen da ikasleak, unibertsitateko ikasleak izanen direla protagonistak, eta irakasleekin dijoazela. Orduan, taldeka egin behar dute lan bat ardatz bati buruz, kongresuaren ardatz bati buruz. Orduan, ez da ere hainbeste zaie eskatzen lan
zientifiko bat egin dezaten, baizik eta hausnarketa bat, ez? Osea, erreflexio bat gaur egungo gizartearen egoerari buruz. Orduan, taldek aurkezten dira, ardatz bakoitzean, egun bakoitzean landuko ditugu behatzi ardatz daudenez, egun bakoitzean 3 ardatz lantzen ditugu. Eta, bueno, egin behar dute laburpentxo bat, aurkeztu behar duten lanaren laburpentxo bat, eta aurkeztu behar dute urriaren 30 baino lehen. Eta gero lan osoa azaroaren 6 baino lehen aurkeztu behar dute. Euskal Herriko Unibertsitateko ikaslei eskintzen diegu aukera askeko kreditu bat eta erdi parte hartzeagatik. Eta Nafarroako Unibertsitate Publikokoei 2 kreditu eskintzen diegu. Orduan, bueno, haientza da aukera polita, bai, kongresuaren munduan lehen dabiziko aldiz parte hartzeko, eta gainera, bueno, beste Euskal Herriko Unibertsitateko gazteekin ere harremanetan jartzeko. Eta gaur egungo giza kezken inguruan, eztabaidatzeko. Orduan, pixkat mekanika eta gero ere tematika edo zein den, baina esaten duzu, kasu honetan ez ikasleak bakarka, ez taldea esaten, ez da esaten zuen, talde txo bat, irakasle batek gidatu behar dena, irakaslearen konpromisore behar da hor, hori nola konkretatuko litzake? Bai, taldeak dira taldetxoa, dira 4 ikasle gutxienez eta 8 gehienez. Orduan, gauza da gehiago, bueno, kurtsoaren hasieran, hau da, orain, irakasleek aurkeztu behar dietela ikasleei gazte foroa. Orduan, proposatu haien klasean egin dezaten lan bat kongresuaren inguruan. Orduan, gehiago behar dute irakaslearen zuzenketa edo onespena. Ez da irakaslearen eskutik etorri behar direla, baina haien zuzenketa behar dute. Ze gero haien lana koordinatzeko eta gero lanen aurkezpen ondoren eginen den eztabaida bultzatzeko baditugu koordinatzaile batzuk. Ardatz bakoitzean egonen da koordinatzaile bat, eta koordinatzaile hauek izanen dira ere gazteak. Baina kasu honetan izanen dira doktorandoak. Orduan ez dira ikaslea, baizik eta, bueno, nivel pixka gutxi, osea, gehiago. Ikasle esaten ari garenean, unibertsitateko ez ari gara. Kasu honetan, bai. Egin dezakeguna da, hartu berriz, gizarte, aurrerapena, aurrerapen iraunkorra eta berrikuntza, kontzeptu horiek guztia dute, gizarte, aurrerapen, iraunkor eta berrikuntza, ez? Ze ikasketa edo ze espezialidadetako jendearen gana ari gara, berbada errepasatu liteke ez, esan nahi dizut, zer dago, gizarte zientziaen arloko kontzeptu zabal bezala, nola hartu dezakegu? Bueno, gehiengo bat, bai, egia da, kongresuaren tematikaren gatik gizarte zientzieko ikasleei dagoela zuzenduta, baina egia esan da, badatoz ikasleak departamentu eta fakultate askotatik. Adibidez, Nafarroko Unibertsitatetik badatoz arkitekturatik eta urbanismoko ikasgaia lantzen duten ikasleak badatoz, eta haiek bizikalitatearen ardatzaren barruan landuko dute parkearen eragina hirian. Orduan, ikusi nahi dutena da nola gaur egungo hiriak bizikalitatea mantendu daiteke gaur egungo hirian edo ez. Eta orduan horretarako ikusi nahi dute nola parkeak eragiten duen bizikalitatean. Eta, adibidez ere, Nafarroatik ere badatoz beste taldetxo bat, launeska datoz, historialariak dira, eta gizarte tentsioaren ardatzaren barruan landuko dute gizarte tentsioa historian, 16. eta 17. mendeetan. Historia, edo zer da, antropologia? Antropologiatik ere badatoz, Nafarroako Unibertsitate Publikotatik dator antropologiako 4 talde, eta haiek landuko dute globalizazioaren ardatzaren barruan, landuko dute nola globalizazioak eragiten duen herri indigenetan. Oieia komprometituta daudenak, ez dakidana da, oraindik zabalik daukazuen, EPA, deia, edo dagoeneko parte hartuko duten zerrenda itxia dagoen, edo nola dagoen hori? Zerrenda ez dago itxita, gazteek bidali dezakete taldeka haien laburpena urriaren 30 baino lehen, eta lan osoa azaroaren 6 baino lehen. Horien arte egia da, ekainan hasi ginela, maiatza ekainan bitartean hasi ginela irakasleekin hizketan, eta ditugu konprometituak nahiko. Baina oraindik gaude lanean gehiago ekartzeko. Ardatoz guztietan ikasleak egon daitezen, eta orduan parte hartzeko gura dutenek ere oraindik etorri daitezke.
Gazte foroa beraz, Eusko Ikaskuntzak prestatua duen kongresuaren paralelo edo jarduera komplementario gisa eta gazteak hor implikatuz, aurrez esan dugu, sari bat ere beste kongresu ofizialean parte hartzen duten gaztentzako. Eta, bueno, gaia da, zure esperientziagatik Amaia, gazteria sailean, eta igual, hori, sorpresa hartu dezakegu, ez, gazte ez oroar dauden topikoak, dauden impresio orokortuak, igual batekoak dira, baina realitatean, ez da, gazte jendean artean ere heterogeneidade handia dagoela, zer somatzen duzu, gazte jendeak badu interesa ikasketa, azterketa, pentsaketa, erako? Beno, esaten zuen moduan, beti pentsatzen dugun topikoa ez, gazteekin pentsatzen dugunean, da, pasotak direla ez, edo horrelako gaiak ez zaila interesatzen. Baina egia da, jaso dugula nahiko erantzun ona. Eta gainera, haiek proposatutako gaiak ere oso, mamitsuak dira. Osea, ideia hau, gazteen gain daukagun ideia hau, alde batera utzi barko genuke. Eta zer behar da hor, zer behar dute, jende ikasia, reflexioa, bere kasa pentsatzen dakien jendea, ze kualidade? Bueno, gazte fororako egia esan da, irakasleen lana garrantzitsua da, ze batzutan oso galduta daude. Horrelako gai bat proposatzen diegunean, parte hartzeko naia badute, baina galduta sentitzen dira, ez? Orduan, kasu horretan, irakaslearen lana da zuzentzea, gai bat proposatzea eta horrela. Baina beste gazte sariaren deialdira aurkezten direnak, dira gazteak, agian lizentziatuak, haien doktoretza prestatzen ari direnak, eta oso gaiak eta oso kapazak horrelako. Kontu bat, hemen esan ez duguna, ari gara hemen prestatu edo ditezken lanak eta ala, euskeraz, gazteleraz ere egin ditezke. Euskeraz, gazteleraz, inglesez eta frantsesez aurkeztu daitezke lanak. Hortaz, gaurko geure kulturarlo honetan Eusko Ikaskuntzaren gazteriaren sailak prestaturiko eta antolaturiko ekimenak. Batetik esanen dugu, informazio gehiago nahi izan ezkero, hor web, elbide zenbaitetara jo dezakezuela, eigazte.euskoikaskuntza.org, hori batetik, eta komunikazioa edo harremana egin nahi izan ezkero gazteria abildua euskoikaskuntza.org. Alde batean gazte foroa. Eusko Ikaskuntzak azaroan egin behar duen bere kongresu nagusi horretan, egun berdinetan ardatz berdinak dauzkaten kongresu paralelo bat, gazteek protagonizatua. Eta bestetik kongresu nagusirako lanak ponentziak eraman ezkero, hoietarako edo hoientzako sariaren deialdia. Hoietxek dira, gaurko ale honetan, gaurko kultur arloan jaso nahi izan ditugun mezuak. Kultur arloa Euskal Herria irratian Eusko Ikaskuntzarekin batera. Eusko Ikaskuntza, jakitez.